jaia, maite dugu jaia, aitak eskaintzen digun etxeko maia. Hor da bere hitzaren oihartzun alaia, eta hor zeniden elkartasun deia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenide maiteok, Pedrok eta Paulok egintzuten bezala, jo dezagun uste honez, Jesus jaunaren gana. Eta geure bekatuen barkamena eskatoz. Jesus jauna, Pedro damutuari barkamena eskaini zeniona. Erruki jauna. Jesus jauna, evangelioa gentilen artean zabaltzeko Paulo aukeratu zenuena. Kristo erruki. Jesus jauna, bekatuen barkamenerako apostoluei Espiritu Santua eman zeniena. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Eta zaitugulako, gorazu, bedeinkatua zu, gorezpen zuri, auspezagur, eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna, jauna seme bakar Jesukristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzun dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik gogoikoa Jesukristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. aintza Zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, Pedro eta Paulo apostolu santuen otoitzeek lagun dezaigutela eta zerbitzu gorenearen lehen doaiak Elizaren haien bidez emantzen iskion bezala, emaiozu haren bidez betiko salbamena lortzeko laguntza. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi behizera, gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginak liburutik. Egun haietan, Pedro eta Juan tenplura zihoazen arratsalde erdiko otoitzera. Tenpluko ate ederra esaten ziotenaren sarreran jaiotzatik errena zen gizon bat zegoen. Egunero ipinioi zutenan, tenplura sartzen zirenei limosna eskatzeko. Pedro eta Juan tenplura sartzen ikusirik limosna eskatu zien. Pedro eta Juan begira gelditu zitzaizkion, eta Pedrok esan zion, begira guri, ura begira jarri zitzaien, haien gandik zerbait hartuko zuelakoan. Pedrok esan zion, ez dut zilarrik, ez urrerik, baina dudana emango dizut. Jesukristo Nazaretarraren izenean, jaiki eta ibil zaitez. Eta eskuineko eskutik heldurik jaikiarazi egin zuen. Bat-batean gizonaren oinak eta orpoak sendotu ziren. Jauzi batez zutitu eta ibiltzen hasi zen. Eta bere oinez sartu zen tenplura apostoluekin batera.
jausika eta jainkoari goraka. Herri guztiak ikusi zuen ibiltzen eta jainkoa goratzen, eta atederraren ondoan eserita limosna eske egoten zena, bera zela oharturik, harri eta zur gelditu ziren gertatuagatik. Jaunak esana. Lurrosoak egiozu irrintzi jainkoari. Zeruek jainkoaren aintza dute kontatzen, hortziak haren eskuen lana iragartzen, egunak egunari luzatzen dio mezua, gauak gauari jakinarazten. Lurrosoak egiozu irrintzi jainkoari. Mintzorik eta hitzik gabe entzun ezinezkoa da haien ahotsa. Lurbira guztira zabaltzen da haien hotsa, munduaren bazterreraino haien hizkera. Lurrosoak egiozu irrintzi jainkoari. San Paulo apostoluak Galasiarrei egindako gutunetik. Senideok, jakin behar duzue nik hots egiten ditzuedan berri ona ez dela gizakien asmakizuna. Ez baitut inongo gizakiaren gandik hartu edota ikasi, Jesukristok agertu zidan. Ezaguna duzue noski, noiz baiteko nire jokabidea judaismoan, zein gogor pertsegitu nuen jainkoaren Eliz elkartea, bera suntxitu nahirik. Judaismoaren baitan, neure adineko herritar askori aurrea hartzen nion, geure arbasoen ohiturak betetzen asko zutsuago bainintzen. Baina jainkoak, jaio baino lehen, bereizi eta bere onginaiaz dei egin zidanak, gogoko izan zuen bere semea niri agertzea. Haren berriona gentilei iragarni ezaien. Nik, orduan, ez nion ezur mamisko inori aholkurik eskatu. Ez nitzen ni baino lehenagotik apostolu zirenen bila igo ere Jerusalemera. Baizik eta berehala Arabiara aldera jo nuen. Gero Damaskora itzuli nintzen berriro. Handik 3 urtera, Pedro ezagutzera Jerusalemera igo eta 15 egun egin nuen harekin. Beste apostolurik ez nuen ikusi, jaunaren anaia Santiago izan ezik. Jainkoa du testigu ez diodala gezurrik idazten dizuedan honetan. Jaunak esana. Aleluia, Aleluia, Aleluia. Jauna, zuk dena dakizu, zuk badakizu maite zaitu dela. Aleluia, Aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Jesusek ikaslei agertu eta haiekin gozaldu ondoren esan zion Simon Pedrori. Simon, Juanen semea, hauek baino maiteago al nauzu. Hark erantzun bai jauna, badakizu maite zaitu dala. Jesusek orduan bazka itzazu neure bildotxak. Bigarrenez galdetu zion Jesusek, Simon, Juanen semea, maite al nauzu? Hark erantzun bai jauna, badakizu maite zaitu dala. Jesusek orduan zaindu itzazu neure ardiak. Hirugarrenez galdetu zion Jesusek Simon, Juanen semea, maite al nauzu? Pedro goibeldu egin zen maite al zuen hirugarrenez galdetu ziolako, eta erantzun zion, jauna, zuk dana dakizu. Zuk badakizu maite zaitu dala. Orduan Jesusek esan zien, bazka itzazu neure ardiak. Benetan diozut,
Gazteago zinenean, zeuk lotzen zenuen gerrikoa, eta nahi zenuen tokira joaten zinan. Ohartzean ordea zuk besoak luzatu eta beste batek lotuko dizu gerrikoa, eta nahi izango ez duzun tokira eramango zaitu. Horrela, zer nolako heriotzaz jainkoari aintza emango zion adierazi zuen Jesusek. Orduan esan zion, jarraitu niri. Jaunak esana? San Pedroren eguna ospatzen dugu, geure parrokiaren eguna ospatzen dugu, eta gaur 3 gauz San Pedroren egun hau ulertu ahal izateko edo hobeto ulertu ahal izateko. Jesus San Pedro aukeratu zuen bihotz bat zuelako. Eta ez perfektua izan zelako. Bihotz bat gu bezalakoa zuen. Etzan perfektua, bera bazekin, Jesus ere bazekin. Baino bazekin Jesusek bera maitatzen alegintzen zela. Eta horrekin nahikoa zuen. Pedro lelena izan zen, Jesus konfesatu zuena, zuzea Mesias. Eta horretxegatik berari ematen dizkio Elizaren giltzak. Beti irudikatzen dugu, Pedro, giltza batzukin, Elizaren giltzak. Eta azkenik, Pedro aukeratu zuen bere zauriagatik, zein zan Pedroren zauria? 3 aldiz ukatu zuela Jesus. Eta 3 aldiz, horretxegatik gaur galdetzen dio Jesusek maite al nauzu 3 aldiz, zauri hortatik edo zauri hori maitasunarekin zuzentzeko edo ondo jartzeko, ez? Huxe da gaur ospatzen duguna, ez? Jesus aukeratzen du Pedro, giza seme bat, maitatzen dakina, eta bere pekatua ere baduena, eta Elizaren buru jartzen du, Elizaren giltzak ematen dizkio. Eta Eliza hortara ere gu gonbidatuta gaude. Ez perfektuen Elizara, zauriak ditun Eliz bada. Jangoikoak eraikitako Eliza, baino guk sartzeko moduko Eliza da. Gaur gure jangoikoari Pedroren bitartez, eskadezaiogun Elizan bizi gaitezela eta Elizan eman dezagula geure fedea, geure pausoak. Jesús, ¿por qué elige a Pedro? Podemos entender que igual Pedro era el mayor de los apóstoles, el que se suponía que tendría mayor sabiduría entre todos los apóstoles, la sabiduría de la vida, el que tendría sus heridas más trabajadas, interiores, el que estaba más cerca de esa perfección, pero Jesucristo no lo elige por ninguna de esas características. Jesucristo elige a Pedro porque tiene un corazón humano. Y un corazón humano para lo bueno y para lo malo. Un corazón humano sabe amar. Pero también un corazón humano sabe que no es perfecto.
Sabe que puede errar, que puede cometer cualquier pecado y que puede negar. Pero sabe Jesucristo que el corazón de Pedro, con todas esas cosas, sabe amar y por eso lo elige. Un corazón humano que sabe amar. A nosotros también nos elige hoy porque tenemos un corazón humano que sabemos amar, no porque seamos perfectos, de hecho, no lo somos. Jesús elige a Pedro porque es el primero en confesar a Jesucristo. Tú eres el Mesías. ¿Recordáis el pasaje en donde no conocían al que venía y Pedro salta de esa barca y le dice: es Jesucristo, es el Mesías? Eso requiere que Jesucristo, para que nosotros seamos elegidos por Él, requiere cierta fe, cierto reconocimiento de que Él es nuestro Dios. Y como tercera característica, es que Pedro sabe ser pastor de la Iglesia desde sus heridas. Pedro niega 3 veces a Jesucristo: yo no te conozco, que te he dicho que no conozco, no conozco a aquel. Por eso en el Evangelio de hoy se le pregunta 3 veces a Pedro: ¿me amas? ¿Me amas? ¿Me amas, Pedro? Y él, no entendiendo el porqué, a la tercera pregunta se queja interiormente, porque quería Jesucristo reparar aquella negación que había hecho Pedro con él, porque toda herida interior que nosotros tenemos en nuestra vida no se repara con terapias ni psicológicas, ni terapias modernas, no. Se repara con el amor de Cristo, sanador, purificador y que reconforta. Pues hoy estas 3 características son las que hacen que nosotros también podamos ser elegidos por Cristo como eligió Cristo a Pedro. Hoy le pedimos al Señor que nosotros también podamos amar con un corazón humano, podamos confesarle al Señor y que podamos sanar nuestras heridas desde su amor. Eta zenide maiteok, aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten det jauna, sinisten det. Sinisten dut jainkoa ital guztidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginiagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta biratua izan zena, infernetara jetxi, eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo, eta jainkoa ital guztiunaren eskuinaldean jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak baitzera etorreko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Sinisten dut jauna, sinisten dut. Dei egiten digun eta giza arrantzaile egiten gaitun jainkoaitari, zabalde zaizkiegun geure gogo bihotzak, geure asmoak, posak eta kezkak azalduz. Otoitz egin dezagun Eliza osoaren alde. Espirituak eraginik, Pedro eta Pauloren hortasunaz eta ausardiaz,
izan dadila munduan evangelioaren mesurari eta pakearen eragile. Elkar maita dezagun, egigun otoitz. Otoitz egin dezagun Kristau elkarteetako arduraduraren alde. Kristorekin bat eginik, zerbitzu jarreraz lan egin dezaten, eta esan daitezela jangoikoaren maitasun eta barkamenaren benetako ezaugarri. Elkar maita dezagun, egigun otoitz. Otoitz egin dezagun beharrean aurkitzen diren guztien alde. Kristauen harrera honean eta borondate honeko gizon emakume guztien laguntzan aurki dezatela egoera horretatik ateratzeko bidea. Elkar maita dezagun, egigun otoitz. Otoitz egin dezagun gure parroki elkartearen alde. Jesusen deia entzunez eta Pedro eta Pauloren antzera, hitzez eta egitez, Jesusen berri ona horz egin dezagun. Elkar maita dezagun, egigun otoitz. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Aldarera ekarri dizugun jauna geure eskaintza, Pedro eta Paulo apostolu santuen festaburua ospatzean. Egizu ez dezagula uste ona geure merezimenduetan izan, baizik eta gu salbatzeko duzun onberetasunean bakarrik jar dezagula geure arrobidea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu jainko alguztidun beti erekorri. Pedro eta Paulo zeure apostol santu ez, pozez betetzen baikaituzte zuk ala nahirik. Pedro fedearen lehengo aitorlea izan zen eta Paulo fede beraren argitzailea. Bata Israelgo ondarrak bilduz, hasierako Elizaren eraikitzailea izan zen, bestea gentilei salbamenarako deia egintzien maisu eta irakaslea. Biek norbere bidetik Kristoren famili bakarra bildu zuten, eta orain biek ospe berean bat eginik, geure gorezpenak hartzen dituzte. Horregatik santu eta ingero guztiekin batean, goresten zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, Santoa, diren guztien jainkoiko jauna, zer olorrak beterik dauzka zure dizdira. Osana, zeru goienetan, bedenkatua, jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri,
egitzazu bada santu gerdeuek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire, oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Zuberriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palkezkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen dugun, Jesus. Eta hildako guztiak ere harritzazu zeure aurpegeren argitan. Errukizak izkiguarrengu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, gaur bereziki Pablo eta Pedrorekin, eta gizalde guztietan zeure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gorzetzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta bezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako gia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegon ez gero, ez gaitzazotziten taldigan erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta ez du aldietan zendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zure ahozpeta indarra, orainetatik. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake uzten dizuet neure pake ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea alkarri.
Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, nahi duzu, bakea. Hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna, nizna Señor, bere etxean zartzeko. Baina zazuiz bat, eta zidatuko nahi, Kristorenko. Aita garria zera, ene Jesus, Jesus estia, guztiz maita garria, ene Jesus, bihotzaren posa, animen argia, Jesus maitea, Jesus maitea, agurgarria zera, ene Jesus, Jesus estia, guztiz agurgarria, ene Jesus. Bihotzaren posa, argien argia, Jesus maitea, Jesus maitea. Egin dezagun, otoitz. Apostoluen irakazpenez argitu dituzu jauna zeure fededunak, indar berri ditzatela zerutar sakramentuek. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta berdinka zeitzatela jangoiko alguztidunak aitak, eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Agur, Jesusen ama, Virginia maitega, agur itxasoko izar, distiratzailea. Agur zeruko egozki, poskidaz betea. Agur bekatarien, gaia eta estalpega. Agur
urrekatarien gaia eta estalpega, baina zugandik alde bihotzak ezin du zure gana dijoa, zogan bizi nahi du. Birgin paregabea, edenkan azazo, agurra manerega, agur, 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 agurra manerega, agur, agur, agur. Bihar San Pedro eguna dugulata, 11etan prozesioa eukiko dugu eta ondoren mesa nagusia. Mañana a las 11 tendremos la procesión y a continuación la misa mayor. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaunen lagun, bihar ikustegea. Gracias.